Kaixo guztioi eta ongietorriak Euspodcast Play podcastaren saio berri batera. Aurreko saioetan, bideojokoen podcast arloan aipagarrienak diren generoak ikusi ditugu. Eta horrekin batera, podcast eta bideo podcastetan jarraitu beharreko komunikazio estrategiak eta gidoiak sortzeko urratsak ere landu ditugu. Saio honetan aldiz, beste gai bati helduko diogu. Podcastak sortzeko atal teknikoari hain zuzen ere. Izan ere, prestatu dugun edukia kalitatezkoa bada ere, alderdik teknikoaren aldetik oinarrizko ezagutza sendoak izan behar ditugu gure lanak merezi duen distira ardezan. Horrela beraz, honako atalak ikusiko ditugu saio honetan. Produkzioa eta postprodukzioa, hardware eta softwarea, eta podcastak doako softwarea erabiliz egoki grabatzeko eta editatzeko gidalerroak eta gomendioak. Goazen bada, lehenik eta behin produkzioaren eta postprodukzioaren kontzeptuekin. Hasteko, zer da produkzioa podcasten sorkuntza hitz egiten ari garenean? Produkzioa gure podcasta grabatzearen prozesua da. Eta grabaketa horren prozesuari ekiteko, teknikoki oinarrizko tresna batzuk beharko ditugu. Alde batetik, gure podcasta grabatzeko mikrofono bat beharko dugu, noski. Gaur egun, ordenagailu eta mugikorren mikrofonoa ere erabil dezakegu, baina kasu horietan gure audioa edo soinuak ez du beharrezko kalitaterik izango. Bigarrenik, gure podcasta grabatzeko ordenagailu bat beharko dugu. Eta ordenagailuarekin batera, gure podcasta grabatu ahal izateko software bat beharko dugu. Eta azkenik, podcastak grabatzen ari garen bitartean, gure burua entzuteko aurikularrak edo entzungailuak ere izatea gomendatzen dizuegu. Honek bere biziko garrantzia du gure podcastean pertsona batek baino gehiagok hitz egiten badu. Baina produkzioa podcasta grabatzeko prozesua baldin bada, zer da postprodukzioa? Podcastaren kasuan, postprodukzioa behin podcasta grabatu ostean egiten dugun edizioari deitzen zaio. Adibidez, podcasta grabatzen badugu oso ohikoa da grabakuntza saioan izan ditugun etenaldi luzeak kentzea. Era berean, grabatu duguna hotsa zenbait uneetan baxuegi baldin badago, hori ere igo dezakegu behin podcasta grabatuta. Oso ohikoa da ere ondo gisa musika edo soinu efektuak txertatzea, entzularengan eragin nahi dugun sentsazioa indartzeko. Adibidez, beldurrezko istorio bat kontatu badugu, izuikarazko musika jar dezakegu podcastaren atal zehatz horretan, entzularengan beldurrezko sentsazio hori areagotzeko. Hala ere, kontuz ibili behar gara. Postprodukzioa astunegia ez izatea gomendatzen dizuegu. Ondoren, podcasta editatzen behar baino denbora gehiago ez pasatzeko. Gainera, kontuan hartu behar dugu postprodukzioak ez duela miraririk egiten. Beraz, akats tekniko oso nabarmenak baldin badaude, ezingo ditugu horiek grabazioaren ondoren konpondu. Esate baterako, gure podcasta oso volumen altuan grabatu badugu eta gure ahotsa distortsionatuta dagoela konturatzen bagara, ezingo dugu hori konpondu postprodukzioan. Horregatik, oso garrantzitsua da podcasta grabatu aurretik proba txiki batzuk egitea, gure ahotsaren volumena zuzen dagoela egiaztatzeko. Produkzioa eta postprodukzioa zer diren argitu ostean, podcast bat grabatzeko teknikoki behar ditugun osagaiak ikusiko ditugu, hau da, hardwarea eta softwarea. Has gaitezen hardwarearekin. Izan ere, kalitatezko podcast bat guk geu grabatzeko gailu zehatz batzuk beharko ditugu, aurretik zeharka aipatu ditugunak. Lehenik eta behin, ordenagailu bat beharko dugu, noski. Ordenagailua finkoa edo eramangarria izan daiteke, eta bakoitzak bere abantailak ditu. Ordenagailu finkoak ahalmen handiagoa du, eta eramangarriak ordenagailua edonora eramateko aukera ematen du. Bietako edozein aukera dezakezu, baina ordenagailua ez da oso zaharra izan behar. Era berean, zure asmoa podcast edo bideo podcast oso luzeak egitea bada, aukeran ordenagailu finko bat erabiltzea gomendatzen dizugu, baina ez da nahitaezkoa. Aldiz, zure podcastak eta bideo podcastak leku finko batean grabatuko ez dituzula aurreikusten baduzu, edota zure ordenagailua leku batetik bestera eramatea ohituta bazaude, ordenagailu eramangarria gomendatzen dizugu. Bigarrenik, gure podcasta ordenagailura konektatzeko mikrofonoa beharko dugu. Hori gabe, ez dugu kalitatezko soinurik duen podcastik grabatuko. Ez dugu gomendatzen ordenagailuak berez dakarren mikrofonoa erabiltzea. Horren kalitatea oro har nahiko urria izaten baita.
Eta ondorioz, gure podcastaren soinu kalitatea ere ez da aproposa izango. Mikrofonoez hitz egiten ari garenean, bi aukera ditugu. USB konexio bidezko mikrofonoa erostea edo USB konexio bidezko grabagailua erostea. Izan ere, gaur egun grabagailu asko mikrofono gisa ere erabil daitezke ordenagailura konektatuz gero. Grabagailua oso interesgarria izan daiteke adibidez kalean elkarrizketak grabatu nahi baditugu. Aldiz, podcastetik kanpo elkarrizketarik edo bestelako grabaketarik egite aurreikusten ez badugu, nahikoa dugu USB bidez konektatzen diren mikrofonoekin. Era berean, podcastean bi pertsonek edo gehiago hitz egiten badute, pertsona bakoitzeko mikrofono bat izatea beharko duzue. Ordenagailuaren eta mikrofonoaren ondoren, garrantzitsua da aurikularrak edo entzungailuak izatea. Zergatik? Bada gure burua entzuteko eta dena ondo doala baieztatzeko. Entzungailua ia edozein izan daiteke, baina gomendatzen dizuegu diadema entzungailua izatea, belarrientzat erosoenak direlako. Gure podcastak ekoizteko behar dugun hardwarea zein den ikusi ondoren, software egokia izatea ezinbestekoa dugu. Softwareari buruz hitz egiten ari garenean, gure audioa grabatzeko ordenagailuko programei buruz hitz egiten ari gara. Softwareari dagokionez aukera asko daude gure podcastak grabatu ahal izateko, baina asko ordainpekoak dira. Hala ere, bada guztiz doakoa den oso aukera interesgarri bat, Audacity izenekoa. Kode irekiko ordenagailu programa bat denez eta urtero eguneraketak eta hobekuntzak izaten dituenez, ez duzu arazorik izango zure ordenagailuan instalatzeko. Noski, softwarea izateaz gain, horren erabilera oinarriak ezagutzea ezinbestekoa dugu. Beraz, jarraian Audacity programarekin egoki grabatzeko eta editatzeko gidalerroak eta gomendioak emango dizkizugu. Ezer baino lehen, Audacity izeneko programa gure ordenagailuan jaitsi eta instalatu beharko dugu. Horretarako, Audacity Team izeneko webgunera jo beharko dugu. Behin programa jaitsi dugula, hori gure ordenagailuan instalatuko dugu. Era berean, euskaraz instalatzeko aukera duzuela jakinarazten dizuegu. Behin programa instalatu dugula, gure mikrofonoa edo grabagailua USB bidez konektatu beharko dugu ordenagailura. Konektatu ondoren, Audacity programa irekiko dugu. Ikusten duzuenez, podcasta Audacityn grabatzeak ez du inongo zailtasunik. Hala ere, podcasta grabatu ondoren, ohikoa da postprodukzioan aldaketa edo edizio txiki batzuk egitea. Jarraian, gure podcasta editatzeko trikimailu batzuk erakutsiko dizkizugu. Edizioaren bidez, hutsuneak kentzeko aukera dugu. Hori oso baliagarria da noizbehinka sor daitezken isilune luzeak kentzeko. Izan ere, isilune horiek gure podcastaren erritmoa mozten dute. Hutsun hori kentzeko, gure xaguarekin ezabatu nahi dugun isilune aukeratu behar dugu. Aukeraketa egin ondoren, gure ordenagailuko ezabatu botoia sakatu behar dugu isilunea kendu ahal izateko. Bigarrenik, edizioaren bidez grabatutako podcast saioaren volumena igotzeko aukera duzue. Hori ere, maiz erabiliko duzuen tresna duzue, batez ere zuen lehen podcastak grabatzen dituzuenean. Zuen saioaren volumena igo ahal izateko, saioaren audio aukeratu eta ondoren eragina izeneko atal orokorrean sartu eta amplifikatu izeneko aukeran sartu behar zarete. Behin amplifikatu aukeraren barruan gaudela, automatikoki programak volumena dezibelio kopuru bat igotza gomendatzen digu. Kasu honetan, 4 dezibelio. Hasiera batean, gomendatzen dizuegu Audacityren aholkua jarraitzea eta aldaketa hori egitea. Ondoren, grabatutako programaren atal garrantzitsuenak berriro entzun beharko dituzue, volumena gehiegi igo ez dela eta distortxorik sortu ez dugula egiaztatzeko. Era berean, volumena zati zehatz batzuetan ere igotzeko aukera dugu, podcast osoari igo beharrean. Esate baterako, gure podcastean elkarrizketa bat egin badugu eta elkarrizketatuaren audioa baxuegi entzuten bada, gure xaguarekin nahi dugun atalaren volumena igotzeko aukera dugu, saio osoaren volumena igo beharrik gabe. Eta azkenik, askotan erabiliko duzuen beste edizio tresna bat duzue, audioa mozteko tresna. Horren bidez, gure audioa nahi dugun zatitan bana dezakegu, nahi dugun tokira mugitzeko. Horretarako, editatu atalean, audio clips izeneko aukera orokorraren barruan dugun banandu izeneko aukera sakatu behar dugu. Edizioarekin jarraituz,
postprodukzioan musika txertatzeko aukera ere dugula azpimarratzekoa da. Musika jartzeko pista berri bat sor dezakegu eta bertan nahi dugun musika jarri. Baina gogoratu, erabiliko dugun musikak partekatzeko lizentzia izan behar duela, gure podcast saioa argitaratzean inolako copyright arazorik ez izateko. Eta horiek dira gure podcasta aberastuko duten edizio trikimailu garrantzitsuenak eta oinarrizkoenak. Ziur gaude askotan erabiliko dituzuela. Bukatzeko, gure podcasta sortu eta editatu ostean, gauza bakarra falta zaigu. Podcasta edonork entzuteko formatuan gordetzea. Horretarako, esportatu audioa izeneko aukera sakatu behar duzue. Bertan, audioa MP3 formatuan gorde behar duzue. Hori baita aukerarik arinena eta erabilena internetera audioak igotzeko. Eta honekin, amaitu dugu gaurko atala. Espero dugu podcastaren produkzioarekin eta postprodukzioarekin lotutako gidalerro teknikoak eta gomendioak baliagarriak izango zaizkizuela zuen saioak beharrezko kalitatearekin grabatu ahal izateko. Ondo segi eta laster arte.